Jesus Maria Leizaola izan zen humanista bat, berez bere hezkuntzaz ikasi zuena abokatua izan zen, baina berak abokatua izateaz gain eta oso ona gainera hainbat esparru hainbat eremu landu zituen, esaterako euskarazko poemak idatzi zituen, euskal itsasintzari buruzko ikerketa bat ere egin zuen, oso gizon humanista zen, oso ikuspegi zabala zeukan, baita ere Gerra Mundialak izandako kalteak eta giza eskubideen aldetik ere sortu zuen hondamendia asko kezkatu zion. Fundazioan jorratzen ditugun eremu nagusiak euskara, kultura eta bakea eta giza eskubideak dira. Gu zentratzen gara batez ere eskubide horien sustapenean eta horretarako ikastaro desberdinak, mintegiak, jardunaldiak eta argitalpen desberdinak ateratzen ditugu urtean zehar. Bake bidean argitalpena ateratzen dugu, non bakea eta giza eskubideen inguruan hitz egiten ditugu, elkarrizketa, erreportaiak eta albiste desberdinak argitaratuz. Bestalde, bake bidean jardunaldiak ere ospatzen ditugu, ikastaroak etorkinei bideratuta daudenak euskara ikasteko eta euskara sustatzeko ere inmigranteen artean. Eta euskara, kultura eta giza eskubide eremu horretan ere urtean zehar bizitak desberdinak egiten ditugu jendeari erakusteko zer dagoen gure inguruan, bai euskara eremuan, bai kultura alorrean, gazteriarekin ere asko lan egiten dugu, bidai desberdinak egin ditugu, jardunaldietan ere aktiboki parte hartzen dute.